Sehaskak eginen du liceo berria, eta albistea da ikaragarria, lanbide heziketa ere anjarria, ea noiz jartzen duten lehenengo harria. sagar ondo batekin lagun dezakegu. Askotan sagardoa da gure eredu, handik euskarak ere edaten ote du, guztion indarretik behar da mantendu. Loratzen ote doa euskararen luja, Piskat ertxitua den nik badut beldurra, baina egiten badu goiz batez elurra, goiz berri bat astea da gauza segurra.